Kaixo danori, gaur matematikako ariketa batzuk zelan egiten diren azalduko dizuet. Horretarako lehenengo azalpentso bat entzun eta ulertu behar da. Hau ulertzen badozue, bestean asko zerrazagoa izango delako. Orain arte guk matematiketan ikasi ditugun eraiketak izan dira gehiketak eta kenketak. Orain arte beti egin duguna da zenbaki bat gehitu eta beste bat gehitu eta eduki dugu emaitza bat, ezta? Beti jakin izan dugu, hone biak adibidez, 3 gehi 5, hau eman digute beti, eta emaitza 8 zala. Hemetik aurrera behar bada, gertatuko dana da, edukiko dugula gehiketa, baina ez duguna jakingo izango da bi zenbaki hauetako bat, eta emaitza, 8 daukagu, 8. Eta adibidez, 3 badakigu, ezta? Baina ez dakigu 5 hau. Orduan, zelan kalkulatzen da, zelan jakin zein den zenbaki hau. Arantza gehiketa da, ezta? Egiten dugu. Eta gehiketaren kontrakoa zer da? Kenketa. Orduan, kontran egingo duguna izango da, kenketa. 8 ken 3. Orduan, 8 ken 3 egiten badugu, emaitza 5 da, ezta? Orduan badakigu, zein den hau. Berdin gertatuko zen, ez badakigu zein den aurrekoa. Hau da, guk badakigu zein den 5 dala hau, eta ez dakiguna zein da, hau ez dakit. Hau ez dakit zein den. Zelan kalkulatuko dago, izan duguna. Arantza gehiketa bada, kontrako eragitatzea izango da. Kenketa. Horrela jakin aldugu, zein dan hemen faltadan zenbakia. Hau da, 8 ken 5 egiten badugu, 3 da, orduan kalkulatu aldugu. Horrela, hemetik aurrera egingo ditugun ariketa pilo bat egin ditzakegu. Bagoaz ariketa batzuk azaltzen, venga. Hau eta laugarren orrialdean, lehenengo ariketa, hau da, beti lauki magiko hauek. Honek dira, lauki magikoak. Eta segura da bezan, bai vertikalean, zein horizontalean eta diagonalean, batura berdina dela beti. Hau da, guk batzen badoguz, honek 3, hemen emaitza bat daukagu. Ezta? Honek 3 batzen badugu, hemen emaitza bat edukiko dugu. Honek 3 batzen badoguz, emaitza bat izango dugu. Zer gertatzen da, ezin ditugula batu, honek 3, honek 2 ez dakigula dako. Orduan gu, joan behar gara, puzzle hau betetzen, jakiten zeintzuk diren. Orduan, hau da vertikalean. Vertikalean zenbatzen badugu, emaitza beti izango da berdina. Hau da, hemen dagoen emaitza, eta hemen dagoen emaitza. Eta hemen dagoen emaitza, berdina izango da. Berdina izango da, horizontalean gehitzen baduguz. Honek 3 gehitzen baduguz, emaitza bat eduko dugu. Honek 3 gehitzen baduguz, eduko dugu, emaitza bat. Honek 3 gehitzen baditugu, emaitza bat izango dugu. Eta segura da bezan, hemen izan ditugun emaitzak eta hemen dauden emaitzak izango direla berdinak. Eta ez hori bakarrik, vertikalean egin duguz, batu duguz, horizontalean bebai, alborantza, baina diagonalean ere batzen baditugu, orduan ere emaitza izango da berdina. Zer da diagonala? Inklinatuta, Oin izango dugu, hau borrako dut ikusteko, eta behitu. Batzen badoguz honek 3, emaitza izango da, bat, ezta? Eta izango da, beti berdina. Beti izango dira emaitza berdina. Eta horrela ere batzen badugu, emaitza izango da, berdina. Orduan klabea zein da? Ataratzea zein den emaitza. Eta horretarako, fijatu behar gara lauki honetan. Hau borrako dut, lauki honetan. Guk atara behar duguna emaitza da. Azkenean da, lehen esan duguna. Hemen ditugu, 1, 2, 3, eta 4 zenbaki eragiketa baten, ezta? Hau, gehi, hau, gehi, hau, eta emaitza bat, ezta? Lehen esan dugu, 3tik
hiru zenbakitik bi badakigu, honek biak adibidez, kalkulatu dezakegula hau. Berdina gertatzen da lau zenbaki bat ditugu, berdina. Bai, hau, gehi, hau, oin ditugu hiru zenbakiko batura, eta emaitza bat daukagu, ezta? Ba, hemetik, hirutik bi jakin behar baditugu, ba, hemetik lau zenbakitik jakin beharko dugu hiru, eta horrela laugarrena kalkulatu alda. Oda, oso erreza da, hau, ezta? Badaukagu hemen lau, gehi hiru, gehi bi, bale? Emaitza badakigu, ezta? Oso erreza da, lau gehi hiru zazpi, gehi bi, bederatzi. Zer gertatu alda? Ba, nik ez jakitea, bat, hortik bat. Bale? Hau ez jakitea. Orduan zelan kalkulatu dezakegu hau? Nengo moduan, onantza gehiketa egiten badugu, onantza zer egingo dugu? Kenketa. Hau da, bederatzirik kenduko diot bi. Orduan zazpi. Eta zazpirik kenduko diot hiru. Orduan lau. Iazta, kalkulatu dut. Bai? Edo biak gehitu, eta badaki bost dala, vale? Gehitu, eta orduan da bederatzi. Ken bost, emaitzan lau. Vale? Orduan, lau zenbakitik hiru badakizkit, kalkulatu aldut. Hemen zer gertatzen da? Ba, zelan kalkulatu aldugu emaitza zen da. Hau, gehiago egiten badugu, kalkulatu aldugu emaitza zen da. Hau da, hiru, gehi lau, zazpi. Zazpi, gehi bost, orduan emaitza zein da? Hamabi, ezta? Hamabi. Eta zer esaten dagoen nuntziatuan? Beti emaitza hau gehituta, holan gehituta, horizontalean eta diagonalean, beti izango dela hamabi. Orduan nik badakit hemen emaitza hamabi izan behar dela, hemen hamabi, beti dela hamabi, emaitza badakit, zein dan. Beraz, gure batuketa hauetan, lau zenbaki dira, ezta? Bat, bi, hiru, lau. Hau, gehiago, hau, lau, hau, gehiago, bai, beti lau zenbaki, badakigu emaitza beti zein izango da, hamabi. Beraz, hori ja badakigu. Orduan ja puzzlea betetzen joan behar gara. Badakizue? Kalkulatzeko beti lau zenbakitik, bai, bat, bi, hiru, lau, jakin behar dugu hiru. Beraz, hau, gehiago egin dezaket, hau da, behitu, hiru, gehi hau ez daki zein dan, bai emaitza bai hamabi, lautik zenbat dakidaz, bi ezta, hau eta hau. Kalkulatu dezaket? Ez, ezin da kalkulatu. Zergatik, lautik hiru jakin behar ditugulako, eta bakarri dakidaz bi. Orduan, laukien fijatu behar naz, zeinetan dakidanik lautik hiru. Hau ez da, hau ezin dut egin, fijatzen bazar ezin dut egin, hau gehiago ezin dut egin. Hau gehiago egin aldot? Bai, behitu, zemat dakidaz, ni dakidaz. Hau badakit? Ez. Bueno, galderik urra ez dakit. Hau badakit? Bai, 6. Hau badakit? Bai, 5. Eta emaitza badakit? Bai, 12, zeia badakigu beti dala 12. Orduan, hau kalkulatu dezaket? Bai, lautik hiru dakigu dako. Orduan, zer egiten dugu nebiak, gehitu, 11, ezta? Iazta, eta orain gehiketaren kontrakoa zein da, kenketa, ezta? Orduan, egiten badonik 12. Ken 11, iazta, badakit hau bat dala. Orduan, hemengo emaitzaia badakit, puzzlea betetzen noa. Horrela joan barzari ezuek egiten puzzle guztia betetzen. Bale? Eta jarri horrela, marrakaz, eta jarri galderik urrez dakizuna, eta dakizu, lautik hiru dakizunean kalkulatu alduzu. Bai? Ba horrela lauki guztiekaz. Venga, bagoaz oin 25. orrialdera. Eta 25. orrialdean oso antzekoa da. Osatu 10 osoak erabiliz, batu adierazten den zenbakia izan dadin. Hau da. Emaitza beti izan behar da. Bale? Eta zelan lortzen dugu? Hau gehituta, eta hau gehituta. Eta ban behar da 140. Baina 10 osoa bakarrik erabili alditut, Hau da, 0 batez amaitzen diren zenbakiak. 0 bat gitxienez. Beraz, hau, eta hau, kalkulatu hori.
Kalkulatu aldot? Ez, ezin du kalkulatu zergatik ez. Hemen ditugu lau zenbaki, ezta? Lau dira, ezta? Eta nik badakit emaitza, 140. Eta lehenengoa badakit? Ez, galdera ikurra. Bigarrena badakit? Bai, 30. Eta hirugarrena badakit? Ez, galdera ikurra. Lautik hiru? Ez. Baina kasu honetan, asmatu aldugu zenbaki. Guri izaten diguna da bakarrik 140 ematea. Orduan oso erreza da. Lehenengo asmatu alduzu. Zenbaki bat hemen. Beti 10 osoa, 0 batez amaitzen dana, Bai, gitxienez 0 batez amaitzen dana. Orduan, lehenengo asmatu, jarriko dut, 140tik ez pasatzea, lehenengoa jarriko dut, 70. Asmatu aldot, nire dit esaten ez asmatzeko. Bale, onja badaukat, onja lautik hiru dakizkit. Honek biak gehitzen badot, zenbat izango da maitza, ezta? Bai? Onja badakit gehi hau bigarrena ez dakidana, eta maitza bai, 140. Ezta? 140. Orduan, jazta badakigu, gehiketaren kontrakoa zein da? Kenketa. Orduan kalkulatu aldugu ja bestea zein dan. Hau zein dan, ni badakit hau, asmatu dut eta pin 30, eta hain ja kalkulatu aldot, hau azkena zein dan. Bai, horrela egin behar dozue, guztiekaz. Hemen berdina, baina hemen eukuko dozuena da, lau zenbakiko eragiketa bat euki beharrean, eukuko dozuena da, 5 zenbakikoa, baina berdina da. 5tik 4 jakin behar dozuz. Zuk badakizu emaitza zein dan. Eta badakizu hemengo 2. Bat asmatu eta besteagaz kalkulatu alduzu. Bai, animo. Eta hau azkena, berdina da, hau berdina da. Emaitza zein da, 85. Eta hau, gehi hau, eman behar dago hau. Bale? Hau, gehi hau, eman behar dago hau. Honek, gehi honek, eman behar dago hau. Orduan, jarri, ez da gehiketa bat? Listo. Zenbat zenbakiko eragiketa bat da? 3, ezta? Emaitza badakizu? 85. Lehenengoa, badakizu 15. Zer ez dakizu? Hau ez dakizu. Baina kalkulatu alduzu, ja badakigu zelan kalkulatu aldan, ezta? Bai. Hori, eta holan lauki guztiekaz. Hemen berdina da, baina lau zenbakiko eragiketa bat izango da. Emaitza 200, eta zu badakizu zuenak biak. Bai, zelan kalkulatuko dozu hau. Ja, usteo jakin behar dugula. Bueno, bideo bat danez, geratu alzara, berriro entzun, eta berriro entzun, gitxi gorara ulertu arte. Zaiatu zaitez. Seguro lortu dezakezula. Venga, ánimo.